giroan gutako asko, batez Miluzerik gazteenak opor giroan daude. Egunak, mundialak eta aste osoko bikote onenekin guk orain, asteko finala da, dozela gure lehiakideak! Zarete naiz, Paul eta Amets, Maialen eta Betari! Zarete naiz, gabon ze moduz? Ondo. Bueno, onenen artean sailkatuta, ondo ez da? Hori? Esango dugu? Bueno, zare naiz, zaritxua jasota be bai, beste, bueno, urrezko kulturbonoa be jaso duzu, Zare naiz, ze gustatzen zaizu zueri irakurtzeko edo musika entzuteko edo adibidez? Onin. Bai, onin. Bueno, ondo? Laudio ikastolatik datoz, gure lehenengo lehiakideak, zare eta gogoratuko dugu, zer egiten duzuzuk eskolatik kanpo? Futbola, atletismo eta antzerkia. Atletismo denetarik egiten duzu, bai. Zein da lan zure probari gustukoena? Longituz. Oso ondo. Luzera jauzia. Bazara zeu bai? Neska atila ederra, eta antzerkia egiten be bai, eta handitzen zer, irakasla izateko gogoz? Bai. Oso ondo, argi daukazu. Bai. Ondo, enaitz, gogoratuko dugu bestak beste, bueno, zer egiten duzu zupe bai, saskibaloia? Saskibaloia, kars, inglesa, eta pizka bat futbola. Ondo, hemen, garrantzitsuena zelako kotxa daukala. Bai. Bueno, karra. Bai. Handitan izango da lehendakariaren txoferra, edo lehendakari, bestela. Bueno, edo zubiltzaile edo, ondo? Bueno, pozik zatozte enaitz. Bai. Eta gaur zer egingo duzu Miluzen? Irabazi. Irabazi, albada bai, ezta? Etorrita. Oso ondo, ongi etorri. Elkasko. Lazkaotarrak ere prez gurean, Paul eta Amets gabon, ondo? Bai. Larri zineten, zuen sailkapen saio hortan, eta txerrikitarrak aurrera eginda, finaleraino heldu gara, finaletan finalerena alegia. Pozik zaudete? Bai. Lazkaok Miluze trebeak eman ditu oroar. Bai. Zergatik ote da, Paul? Zer dago Lazkaon horrela berezia? Listo eta azkarra diela. Perez, jaiotzez, alegia. Bai, aize hona dago horretarako. Amets, oraindik ere Lazkao ezagutu ez duen norbaitik ikuslei eta ze esango diegu? Gomendioren bat, herrira joan da ze ikusi beharra dago, bai eta bai? Miluze. Miluze, bai, baina hori ondo, Baina Lazkaon herrian bertan, usteko polita den zerbait edo? Zuri ze gustatzen zaizu gehien Lazkaotik? Futbola, osea, futbol kanpoa. Futbol zelaia, bisitatu, oso polita data. Gainontzean, futbolean aritzen zarete? Bai. Paul, zer gehiago? Ni denetik. Denetik, esan. Bai. Presari bat ere gabe gainera, patxadaz bizi gara. Amets, futbolaz gain? Suhiltzailea nahi dut. Suhiltzailea nahi du. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna, suhiltzaileen lan horretatik? Oso arriskutsua da hori, Zenean suak eta itzaltzen hariko zara? Bueno, jendari lagundu. Nahi bai, bueno, momentuz nahi duguna da Miluzen aurrera egitea, beraz, gozatu, ondo pasabikote zorte hon. Bilbotarrak, Maialen da Betari ze moduz? Ondo. Ondo? Bueno, Maialen, asteko honen artean zailkatuta, pozik ez da? Bai. Aurrekoa final zeuekin, Getari? Egin genuen, eta oso ondo gaur bai, intentzio horrekin? Bai. Bai, aber zer ona egiten duzuen? Ondo, gogoratuko dugu, atxuriko eskolan zabiltzate, eta klasekideak zarete, eta Maialen zer egiten zuzuk eskolatik kanpo? Atletismo, musika eta pintura. Eta marrazketa eta bai, oso ondo, Getarizuk? Saskibaloia, atletismo eta musika. Eta musikan esan dugu, instrumentua jotzen biolin esate baterako. Bai. Ondo, Maialen zupe bai, zer jotzen zenuen zuk? Trompa. Trompa? Pues ondo. Ekarri dituzu instrumentuak? Ez. Urrengoan. Getarita Maialen, indartxu? Bai. Gogotxu? Hau pasuek, konkietarri. Eskerrik asko. Gogoa behar da, zesariak baditugu, Erne, gaur, jokoan izango baita, familia osoarentzako portaventurara joateko bidaia zoragarria! Berriketa! Oso ondo! Publiko ere fina, finalerako aproposa. Finetan, fina! Irurako ikastolatik, haupa irura! Haupa! Oso ondo! Eta esan dakoa, aplikazioa ere badaukagu, finalean gurekin bat egiten duzu eta aplikazioa berezia izan da, beste etxeko gaztenekin jolas egiteko intentzio izan dugulako, eta sarian nortzuk, jasako dute? Lehenbiziko 10 sailkatuek, 10 sailkatu hoientzat, lehenbiziko hoientzat saria izango da, beraz, jarraitu, jolasean. Beharko dutenak, bueno, hasi egingo gara, arrasto, gure lehenengo proba ateioka daukagu, baina hemen beharko dutena animoa gure lehiakideak izango dira, bestak beste, portaventurerako bidaia dagoelako jokoan. Sare eta naitz, animo txiki batzuk behar dituzue? Nahi dituzue?
ba, usuentzat. Animo sare! Lasai egon eta gozatu! Irabazi Portaventurara ibateko. Hori, animo! Hau da, animo pila, Nortzuk ikusi ditugu? Sare naitz, nortzuk izan dira? Gure klasekidekoak, enaiz berez saskibaloikoak eta nire familiko. Osondo, posik ez da? Bai. Osondo. Familikoak esan dute, irabazi Portaventurarako bidaia. Guk ere joan nahi duguta. Basarete naitz, hasi egingo gara, orain bai, arrasto leheneko taula, zeuek hasi erantzuten, eta leheneko arrastoa, hause, ahotik irteten da. Itxa. Itzak. Paula Mets, Atxa. Maia Lengetari, Listua. ondo? Soinuak errepikatzea gustatzen zaio. Musika. Paula Mets, Eko. Hoi hartzuna edo. Maia Lengetari, Abestiak. ip egiten du. Sare naitz, Errepikatu. Ahotik irten. Sare naitz. Notak. Paula Mets, Doinua. Maia Lengetari, Sotina. osondo! Osondo! Laura puntu Maialen eta Getari. Do, Paula Mets, beste taula bat abiatzeko prest? Edo animo batzuna dituzu zuek ere? Bai. Zuentzat ere baditugu ikusi? Kaixo, Paul eta Mets, eraman ditzen dituzuen Kepa da Imar. Ondo pasa! Buena, Mets eta Paul, ikuste zuen bezala hemen bildu behar Elatxe Guzteko San Benitoko ikasleek zuei animatzeko. Gutzat irabazleik zate baina hori irabaztezen. Eman eurre! Ze ona, nortzuk ikusi ditugu? Foleko launet eta ikastolako. Tartean miluzen izan direnak ere, bai, Bai. Bueno, animo guztiek hartuta. Bai, Paula Metxilla orain indartsuago, ezta? Ba. Ba, erantzuten hasiko gara, bigarren taula dator. Eta lehenengo arrastoa da, zuek baino altuagoak dira ziur. Mendik. Maia Lengetari, Zuaitzak. sare naitz. Jirafak. Edo Antxon, bai, Baita jirafa ere. edo Antxon. Bereziki herriko jaietan ateratzen dira. Paula Metx. Erraldoiak. Bai! Osondo! Laura idar puntu, lazkara! Animoen efektua, kaso? Erto? Maia Lengetari, badakizu orain zer datorren, ezta? Bai, agur bero batzuk gure bilotarrentzat, prest ikusteko? Ba, zuen mesutxue hause. Hau Maialen eta Getari, badakigu oso ondo egingo duzuela. Bai, ondo pasa! Hau Maialen eta Getari! Maia Lengetari pozik, nortzuk izan dira? Lagunak. Lagunak. Bai. Eta danak egongo dira orain miluza ikusten eta zeuek animatzen. Eta laguntzen. Oso ondo, eta laguntzen Bai. etxetik, Ah. seguru. Hirugarren taula, eta lehenengo arrastoa, zeuek hasi, erantzuten, eta baloia behar da kirol honetan. Futbola. Sare naitz? Saskibaloia. Ba, oso ondo. Irukoak. Lehenbizikoan asmatu da. 100 puntu sare naitz. Eta 100 puntu irabazak ematen duen animo horrekin. Imintzioko gazteko prest, ezta? Bai. Oso ondo, hartu lekua ba, Paul eta Mets, bestaldean. Hortxe dituzue kontzeptuak, mozorrak ere bai, begiratu ondo. Bai, azteko prest? Bai. Denbora. Lehenbiziko kontzeptua. Elefantea. Oso ondo. Bigarrena, Bai, dantzaria. ze dantzari? Ballet. Baleteko dantzaria. Oso ondo. Ja, bien artean. Instrumentua jotzen. Ja. Bai. Nor da? Jotzen duen Ze instrumentu da? Enaitz, joan aurrera, txirula. ikusteko ondo. Txirula, ados. Bale? Bat ari da txirula jotzen eta bestea zer da? Pianoa. Ez, ez. Dantzatzen. Ez, Ez. ez. Zer da? Mozorroren batekin animalia bata.
Txoria ez. Ez, eta txoria. Mozorrorik ez dau? Untxia. Ez da untxia ere. Arratoia. Bai, antzeko. Xagua. Xagua, Bai, beraz. eta bestie? Txirula eta xagua. Txirulari zein? Txirulari. Txirularia eta sagua, baina ze txirulari. Ez? Nola da? Ipuin batetik. Puña? Ei, ratatui. Ez? Txirularia? Nongoa? Amelingo, txirularia. Eta sagua. Ez zenuten, umetan, Amelingo txirulariaren kondaira eta... Ez, zuek ratatuil eta horrekin nahikoa. Bai, drama barik. Hori da. Saguak eramaten dituelako eta umeak eramaten dituelako. Hemen Benetan? esaten didazu ezetz bai. Bueno, zuen lasai, ez da pasa zer, Bi asmatu eta berroinen Zuek puntu. ondo, berroi puntu. Benetan, Benetan. Hemen bizitzaia arroxa da orain. Buah. Ba ez. Paula Metx, imintziko egiteko prest, ezta? Hartu lekua ba. Maialen eta Getari bestaldean. Hortxe beste 3 kontzeptu. Mozorroak ere erabiltzeko moduan. Irakurri ondo. Hasteko prest? Oazen bat, denbora, lebizikoa. Buruz bota. Igerilaria. Bai. Igerilekura. Bota. Igerilaria. Bai. Salto egin, ondo. Bigarrena. Joga egin. Lasai egon. Ez, nor da? Etxea? Zera hoga buruan, hor? Bate mata. Hor. Indioa. Indioa. Oso ondo. Futbolariak. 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 Kasera egin dira. Futbolariak azerretu. Bai. Oso ondo. Oso ondo. Ondo. Ia oharra. Amets, ze ondo jaurti zaran buruz. Bai. Ze estilo. Bai. Eta gero ikusi zuie Paulek nola batu duen. Baloia? Ba, kalitatea, Kalitatearekin, aurrutek. Otzara Jokalaria jartzeko. aserretu aipatu da, zuen taldekide ikusi ditugu. Aserretzen zarete, lazkaban futbolean? Batzutan. Oso utxitan. Oso gutxitan. Oso gutxitan. Maialen Getari oso ondo asmatzen zuepe, bai, Bikain. 60 kuanto, hau pasa, Oso ondo. Asmatzen bai, emintziak ere bai. Hartu lekua, Maialen Getari, sare eta naiz bestaldean, 3. erronda. Ozen ba, beste 3 baten bila. Hortxe kontzeptuak. Irakurri. Dena ulertuta, mozorroak ere hor. Bai? Demora. Lebizikoa. Angela. Alegia, euskaraz. Aingelua. Oso ondo. Txakurra. Ba, oso ondo. Eta 3. Mamua. Mamua gizona harrapatzen. Zer egin ematen. Zer egin du? Mamuak, ez, eta orduan? Pertsonari susto bat Eta ematen. zer egin du pertsona hori? Beldurtu. Beldurtu, oso ondo. Ikusi zu inoiz, mamuren bat? Ikusi zu mamuren Ikusi bat? ez, somatu bai. Ikusi Somatu ez. igual. Oe azpian bako zigi mamuren bat? Lasai, ez dago, lasai. Nik ere begiratzen nuen badezpada, baina... Bueno, Bai. takit. Mamuak askotan nabe Galdera gainean da. egoten dira. Erne horrekin, beraz. Oso ondo! Eroglifikoak orain. Eroglifikoetan, ondo? Sare naitz? Nahi dituzue? Bai. Bai, puntuak nahi dituzue, noski? Bai. Oso ondo. Lehenengoa, zuentzat, hausia denpara. Kontuz erabili. Iaz irakurtzen. De. Ze nota da? Sol. Ez? Ez. Ze Si. nota da? Si. Ez? Re. Ez? Ze nota da? La. La. La? La... Gero behien? La. Damborrada. Ez? La. Ra. De. Bestera La. bat? Bestera batera? Oh! Musika nota asmatzen denpora galdu dugu, la banda bat da, eta deken dute bana labana. Kontuz zibili? Kontuz labana? Labana. Ba, bigarrena denpora. Martxan jarri dut. Nor da? Pirata. Ez? Izen bat auka? Kapitan. Ez? Eta gero behien? Maskara bat. Behien za ikusten da? Begi. Zapatari zer da? Bota. Bai. Bai. Martxan jarri dut. Motorra. Izen bat auka? Za, za, za,
zeta egiten du, zorro da. Zorro. Eta lehenengo zati ez dugu behar, ro bai, eta orduen robota. Robota itzalita. Punturik ez dugu lortu. Paul eta Metz, ja finaleko mailan gauze, Honenak zarete. Zer, Paul? Presioa. Lehenengo eraglifiko hau pazuek, denpara. Utziko didazu zure... Ze ikusten da? Billar. Ze ikusten da? Pelota. Bestera batera? Bilarreko? Bola. Bai. Bola. Boluma. Bola? Volumena. Ez? Bola? Esan zu? Bola luma. Bai. Bola luma, idazteko, boligrafue bola bat ikusten da eta luma, bola luma. Vale. Zer den jakin gabe, asmatu. Bueno, hori ere artea da, Ametsi, ja urduritasunak endute. Volumena. Bai. Ia bigarrena, denpara. Ez galdu inoiz. Ze ikusten da? Bale? Nolakoa? Aon. Nolakoa? Morea. Bale? Humore? Humoriona. Osondo. Humore eta on-a hori ikusten dugu. Humoreana ez galdu inoiz, humoreana. Humoreanean gabiltza ez da? Bai? Serio ez jarri orain? Egun puntu? Ondo lazkago. Maialen eta Betari, ze moduz? Ondo, bestienak? Bai. Bai, Bueno. Ondo. Bai, zuenak. Lehenenkoa denpara. Ez dut inoiz saltatzen. Sonkopa. Ez, nor da? Nor da? Gosaria. Oso ondo. Goku! Eta kurik ez dugu behar go eta sari bat, bilen? Kopa baza, baina saria bebai, gosaria. Maialen oso ondo ikusi zu, Ondo? Txori txiki batek esan egite edo, egia da, gaur zenbatetan gozaldu duzu, Bi aldiz gozaldu, finalera indartxotatzeko. Claro, oso ondo. Hori estrategia nada, Ondo. Zer gozaltzen zuie? Desberdina. Gaur esaterako? Tostadak. Gaur. Sukua. Eta ez nago garatzen gehiago. Bueno. Hortxe dago, lasai, efektua egiten ari da, beraz. Bigarren eroglifikoa, denpara. Gu, eskara. Tentelak. Tentelak. Hori bai. Hori ikusten dugu, eta lanotak tentelak. Gu eskara tentelak, Etzarete ez. 1 puntu, oso ondo Bilbo. Oso ondo. Tentelak 3 larrak ere ez, Eta abeslari fina gainera. Hori da. Beste erakustaldi bat, bai? Bai. 1, 2, eta 3. Ni luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Onenak. Hori da abeste hori. Gure abez batzen rankinean. Lehenbiziko postuan. Bai, oso ondo. Lehenbiziko postuan! Sare, naitz, ganerako prest? Bai. Hau zuen eskua, bazen. Ondo aprobetxatu. Zein zientziak aztertzen du eguraldiaren egoera? Meteorologiak, biologiak, teknologiak, zoologiak. Meteorologia. Oso ondo. Oso ondo. Batzuk? Aurrera. Ze hitz ezkutatu dugu Pirritx eta Protxen Mari Kalambre kantan? Jatorra, aparta, alaia, ausarta. Ausarta. Alaia. Aparta. Oso ondo. Oso ondo. Aparta, Mari Kalambre. Eta aurrera. Nola egiten du apoak? Kruak, kruak, konk, konk, klik, klok, edo kokorroko. Sare naitz? Kruak. Palo Metx. Bai? Konk. Hori ere ez. Kokorroko. Ba, sentitzen dugu, baina... Euskal Zendiaren arabera klik-klok egiten du bai. Eta aurrera, entzun.
Nola du izena Zetak taldearen azken diskoak? Interlude, Ahaztien, Begi Beltz edo Aztiak. Astillen. Ahaztien. Ondo. Eme? Ondo aprobetxatu. Askotan esan ohi den esaldia da, momentu denak aprobetxatu behar baitira. Gulertuko zui, Bai, halako batean. Aurrera? Bai. Zer gehitu diogu Alabeseko armarriari? Zenbakiak, koroa, siglak edo banderaren marra? Koroa. Oso Zeinen koroa? Real Madrilekoa. Edo Realekoa? Errealekoa. Hori. Bueno, ondo. Zuzen erantzun da. Aurrera. Ezi. Guazeneko zenbagarren demoraldian entzungo dugu. Amaieratik hasi kanta. 7, 8, 9, 10. Amaieratik hasi. 9. 10. ondo. I? Lazkaon, esaldi askatzeko aukera. Eskatzeko aukera? Paula Metz. Ez. Sare naitz, aurrera ba. Zer egiten du Inigo Etxezarretak ETS taldean? Abestu, dultzaina jo, bateria jo edo basua jo. Zer? Erantzun bat? Bateria jo. Abestu. Abesaria. Oso ondo. Inigo bai. Eta? Oraindik ere zalantzak? Edo probatu nahi duzu, Probatu? No. Bai? Ez. Ez. Laudiora buelta beraz. Ze hiriburutan aurkituko duzu eskultura hau? Donostian, Bilbon, Baionan edo Maule Leistarren? Bai? Maule Lestarren. Donostia. Oso ondo, itxasori, bale. Txilideren naizaren horrazia, eskultura. Eta ge hoiekin? Saiatu nahi duzu, Horemik ez, Ze egunetan emititzen da Miguel Luze telebistan. Ze argazkia, dotore. Igandetik ostiralera, astelenetik ostegunera, asteburuan, edo asteazkenetik ostiralera. Astelenetik ostegunera. Oso ondo. B. Itxaron. 9. erronda, beste bat aurretik, eta sare naiz. Probatzeko aukera badaukazu, Komodina jokoan, bai? Jarraitu. Azken errondara orduan. Azken galdera, adi danok. Ze hilabetetan hasten da udaberria, otxaldean, martxoan, apirilean edo maiatzean? Bai? Maiatxan. Paula Metx? Apiria. Maialen Getari? Martxoa. Taskatuko dugu. Askatuko duzu, Bai. A ber? Dio? Normalean, helmuga baino politagoa izaten da bidea. Bai? Bai? Komodina, Maialen Getari zentzak. Oso ondo. Lehenengo komodinak bil badaino alde egin du, eta bigarren eskua, Paula Metx ez izango da eutxi puntu egita komodinari. Zetak taldeak ozen abesten du. Kostaldetik joan da, hauetatik zein herri dago Deba eta Ondarroa artean. Orio Mutrikus Zumaia Getaria. Deba, herri hau eta Ondarroa. Ida? Orio. Ez da, Mutriku. oso ondo. Bikain. Te. Paula Metx, entzun. Ze talderen kanta da? Nogen. Ametxek badaki. Paula, bai? Paulepe, bai.
Beste bat. Kolore gorria sortzeko. Ze bi nahaztu behar dituzu, urdina eta horia, magenta eta horia, urdina eta berdea, beltza eta laranja. Gorria, nahi badugu. Urdina eta berdea. Errotea. Magenta eta horia. Oso ondo. Paula Metx. Beste galdera bat. Entzun! Ze animali entzun dugu? Asto, azaldi, ardi, atxerria? Astoa. Seguru? Bai. Nola egiten du irura? Publiko fina oso. Paula Metx, beste galdera bat, aurrera. Ze ordu da Londresen adi, orain hemen, hirurak laurden gutxi badira. 12ak laurden gitxi, ordu batak laurden gitxi, ordu biak laurden gitxi, hirurak laurden gitxi. Ordu bila orden gutxi. 13:45, oso ondo. Perfect. A letra. Bortxe askatzeko zetak taldearen zeinen ederra izango da, kantuaren zati bata. Gordo duguna? Beste bat, beste galdera bat. Zenbat aldiz entzun dugu, bukaeran, bat, lau, 9, 12. Lau. Gora, Euskal Herri, Oso Zetak taldeak ostena besten du, Paula Metx, askatuko duzu edo beste bat? Beste bat. Adi, ze koloretako zapia jantziko duzu San Fermin egunean, gorria, horia, berdea, urdina? Gorria. Metxek, utzi aukerak irakurtzen. Egon zarete San Ferminetan inoiz? Ikusten bai. Entzierroan korrika ez, ezta? Askatuko dugu edo ez? Beste bat. Zein da motel hitzaren adi antonimoa? Geldo, indarge, bizkor, makal. Bizkor. Okera guztiak entzun da, oso ondo, Paul. Zeta. Eta zetak taldearen kantutxu baten zati bat. Askatuko dugu? Bai. Eta kantu bakoitzean utziko zenuke estarria. Ikusi duzu, Horreia ez, Paul. Bai, ikusi duzu zein dan akatsa. Zein urtetan jaio zen Sua Enparantza aktorea 2001, 2002, 2003, 2004? Errotea. 2002. Errotea. 2004. 2003. Kale denok. Azken erronda. Adi, danok azken galdera. Asmatu behar da. Askatu alizateko. Zenbat konkor izaten dituzte adi dromedarioek? 0, 1, 2, 3. Dromedarioak. 2. Ez da zuzena. Gamelua. Bat. Gameluak 2, dromedarioak 1. Maialen Getari, baskatu? Eta kantu bakoitzan utziko genuke estarria. Lazkaon hasi. Oso ondo. Eta Bilbo bukatu. Ondo. Ondo. Biko modin irabazita. 3. bat ere bai? Saiatuko gara. Hemen txaukera, zuen esaldia. Zuek zein erabiltzen duzue? Dio enuntziatuak. Ze ugalketa mota dute behiek obiparoa, obuliparoa, bibiparoa edo obobibiparoroa. Bibiparoa. Oso ondo. Oso ondo.
Batzuk? Zer eskutatu dugu? Bulegoren egin ezagun dantza kantan. Azken gaua, lehen aldia, azken festa, lehen eguna. Azken gaua. Gaua balitz bezala. Osando, erre. Buruz akizu egetari? Ez, bueno, Zati hori bai, zati hori bai, zati hori bai. Hor, bigarren hilarako neskadanak, bai. Bai, ez da? Bai. Bueno. Bai. Aurrera, Oso ondo. zenbat alde ditu dodekagono batek? 12, 16, 20, 22. 12. Oso ondo. Oto, getari zenbatzen ari zen bitartean. Eta aurrera? Badera, Dios, nola du izena dantza ezagun honek? Zazpi jauzi. Ba, eske, aurpegian ikusi ez. Aukerarik ez dugu nahi, Antxo. Negarrezari, da, oso ondo. Zuek zein erabiltzen duzue? Esaera zaharra da, eskutatuta daukaguna. Horrela? Beste bat. Ze kiroletan erabiltzen da ziabogaitza. Piraguismoan, pilotan, arraunean, aizkoran. Arrauna. Oso ondo. Oso ondo, B. Eta segi? Uda hontan neguzki batekin esan nizun Etzinela da mutuko Haure badakite, Barakite, dana, akizi horrek. Gaur entzun dugu abesten, Izaro, Sune, Olat Salvador edo Idoia Zurmendi. Sune. Sune? Eta bekale egiteko hauek, Probatu nahi duzu, Maialen eta Getari, 3. komoina litzateke. Pentsa. Probatuko duzu, edo? Bikote? Ez aurrera. Zein kiroletan aritzen da, Asier Villalibre? Futbola. Basari esale? Bai. Bai. Bueno, pizkat. Pizka bat. Eta esalia? Esaera zarra, zuek zein erabiltzen duzue? Aurrera ingo dugu? Bai. Zenbat da, 6 bider bederatzi, zati 2. 6 bider beratzi zati bi. Ez zazpi, 8, 8, 8, 8, 6 bider beratzi zati bi. Bai? Ai. 27. Zuzen bai? Ge. Esango dugu. Asko balio du indarrak gehiago buru azkarrak. Eta gehiago komodinak. Eta 3, zesanik ez! Guau! Behirugarren komodina, erakustaldia, markagailuak onela zainda zuzenaren aurretik. 320, Laudion! 520 Lazkaon! 620 eta 3 komodin Bilbon! Guau! Ba, usartu eta arriskatu, ezta? Bai. Zaren nahi, zebok hasiko zarete, lehenengo rondan erantzuten, eta adi, Europan daude, hori da jakin nahi duguna. Paris, Roma, Berlin, Amsterdam, San Francisco, Buenos Aires, Londres, Helsinki, Sydney, Dublin, Atenas, Europan. Zein, 8 zuzen 3 oker. Paris. Frantzian. Paula Metx. Berlin. Alemanian. Maialen Getari. Atenas. Grezian. Zaren naitz. San Francisco. Estatu batuetan dago hori? Errondatik kanpo. Zaren Erroma. naitz. Paula Metx. Erroma. Italian. Maialen eta Getari. Londres. Erresuma batuan. Paula Metx. Europan.
Amsterdam. Herberetan. 2 eta 2. Maialen Getari. Dublin. Oso ondo? Buenos Aires, Helsinki edo Sydney? Bai? Sydney. Oye. Maialen eta Getari? Australian dago. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Helsinki, Finlandian. Bai, esaten ibili zarete, Maialen Getari 150 puntu gehiago. Oso ondo! Zazpireun, Maialen. Bigarren errontara goaz, Paul Helsinki ibili da? Ia, adostu erantzunak, ondartzak dira. Hori da jakin nahi duguna. Malkorbe, Ondarreta, Karraspio, Txindoki, Barinatxa, Itzurun, Marbella, Larrun, Lesaka, Ondarraitz eta Laida. Ondartza bat. Paul Amets. Ondarreta. Donostian. Maialen Getari. Karraspio. Karraspillo Mendexan. Sarenaitz. Itxuru. Zumaian. Paul eta Amets. Ondartza bat. Laida. Ondo. Ondarraitz. Endaian, bai. Laida eta Ondarraitz neuzuten nahienak. Badakizuen ora joan. Sarenaitz. Larun. Larun mendia da. Mendia da. Lesaka. Paul eta Amets. Eta Lesaka herria. Herria da. Maialen Getari. Malkorbe. Getarian. Esango dizuet gauzetxu bet. Planto egiteko aukera daukazue, baina 2 zuzen daude da 2 komodin dituzue. Zer ingo zuia? Erantzun edo komodinak erabili? Marbella. Oso ondo. Barinatxa. Izan ere Txindoki mendia da. Oso ondo. Guau, Maialen Getari! 3. erronda. Aktoreak dira. Gorka Urbizu, Unai Lekerika, Naia Sileiro, Kimetz Etxabe, Nerea Elizalde, Maria Redondo, Amets Arzalluz, Lorea Intxausti, Iker Galartza, Nerea Mazo, Nerea Arriola. I aktore bat, Maialen Getari. Lorea Intxausti. Goazeneko June. Sarenaitz. Maria Redondo. Goazeneko Zuri. Paul Amets. Gorka Urbizu. Abeslari fina. Aktore... Tegipa, Kostata, Kostata. Maialen Getari. Nerea Elizalde. Goazeneko Garazi. Sarenaitz. Kimetz Etxabe. Gontzal, goazenen. Maialen Getari. Naia Sileiro. Irabazi arteko Nora. Sarenaitz. Iker Galartza. Gure zirkuan irabazi arten. Maialen Getari. Komodina. Komodina Batera erabiliko dugu. belleza. Trukean erantzun zuzen bat, jasoko duzue. Sarenaitz. Nerea Arriola gertu da. Amets Arzalluz. Kasi dugu, pertsolaria da ba. Maialen eta Getari. Komodina. Eta denak agortu. Nerea Mazo aktorea. Beste Margar puntu. Eta markagailuak, guau, ze pasada. 320 puntu laudion. Lazkao, 520 1.070 Bilbon. Sare eta Enaitz. Fina aritu zarete ba, oso fina aste osoan. Final handira ere iritsita. Baina mentxe bukatu da, ibilbidea. Aste polita izan da, ere Sare? Bai. Bai? Gozatu duzue? Bai. Zer emango duzue, ze oroitzapen politera emango duzue etxera, Enaitz? Ze gustatu zaizu gehien hemen? Ateratxea telebistan.
Bai. Bai. Eta klasekideak begira, eta zenak txaloka, eta... Bai, ikusi dugulako zuen lagunen mezuak be bai, eta ikusten da zema lagun dituzuen zareten aitz. Eta 200 euroko bono zoragarri bat ere bai, kultur produktuetan gastatzeko. Beraz, osasunarekin urratu kultura hori guztia. Eskerrik asko, Miluzera etortziale! Hemen dituzua, final handiko final erdietan, Paulo eta Amets Lazkaotik, Maialen eta Getari Bilbotik. Lehiakide oso onak, oso finak. Txalo jodi ez baina uste dut hauek ornitorniko txalo bat ere merezi dute. Mira. Ez da hain zaratatxua, baina fina. Ondo dago ez da. Eta orain txalo bero bat berriz ere. Badugu indarrik oraindik ere? Bai. Sokatiran aritzeko? Bai. Puntu gehien bilbotarrek. Paula Amets, zuek erantzuten lehenak. Ados, hartu lekua da. Sokatirara goaz. Paula Amets, demora. Zeren etorrera ospatzen da San Juan gauean, udaberriarena edo udarena? Udaberria. Udarena, uda, zer da ilargia, planeta edo satelitea? Satelitea. Bikoin. Nola du izena Doraemon marrazkietako neskak, Shizuka edo Suneo? Shizuka. Shizuka. Nola deitzen zaio, ikusten ez duenari, itxua ala gorra? Itxua. Bai. Zenolako musika tresna da danborra, haize instrumentua edo perkusioa? Perkusioa. Nola jarraitzen du kantuak, maite zaitut pila-pila, txokolatezko pila edo patata tortilla? Patata tortilla. Osoto! Zein da Arabako hiriburua, Baiona, ala Gasteiz? Gasteiz. Ze txirrindularitza proba antolatzen da Euskal Herrian, Giroa ala Itzulia? Itzulia. Nolako ura du nerbioi ibaiak, Geza edo Gazia? Geza. Zein gorputz atalek balio du arnasteko, birikak ala giltzurrunak? Birika. Osondo. Ze mai jokotan dago erregina bat, partxisean edo xakean? Xakean. Zein animalia da marrazki bizidunetako maia, erlea edo katua? Maia, erlea barka. Erlea, ondo. Zein fruitu ematen du urritzak, intxaurra ala urra? Urra. Nola amaitzen da esaldia, hor konpon, Zeledon edo Marianton? Marianton. Eguraldia saioan prezipitazioak egongo direla esaten badute, ze jantziko dut, txankletak edo xira? Xira. Zein kiroletan jokatzen da Kontxako bandera, arraunean edo surfean? Arraunean. Zer pizten da gau beltzean, kalabazak edo linternak? Kalabazak. Ze behar duzu ezinbestean guakamolea egin nahi baduzu, kakauetea ala aguakatea? Aguakatea, bai. Nor zen Zeus, Erromako enperadore bat edo Greziako jainko bat? Greziako jainko bat. Zuzen. Osondo. Zertzen John Brown, cowboy bat edo indio bat? Indioa. Zema jokalari daude zelaian futbol partida batean, 11 edo 22? 22. Harrapatu da. Presaka! 11 talde bakoitzan. 11 talde bakoitzan 22 guztira. Osondo, Paula Amets. Bai, etxala zaparra da, zen iluze honak. Orain. Finalera sailkazekotan izan gara, baina aurreko batean etxera joatekotan ere izan ginen. Zenbat buelta eman ditugun Miluzen. Bai, ez erakustaldi, Amets eta Paul, zen Miluze trebiak zarien erakutsita. Bueno, zen moduzko esperientzia izan da? Litxia. Bai, gustora. Amets, onena, ze izan da onena? Fokoak, igual, Ametsen begira. Bai. Bueno, eta saritan jasoko duzuen, edo jaso duzuen ja, 150 euroko bono zoragarri hori. Bueno, Paul, onena, zer izan da Miluzera etortziena? Launek ez hau txea, telebistan atatza eta zuek ez hau txea. Bai. Zondo. Paula Amets eta guretzat zuek, hau pazuek. Ona, eskerrik asko dukote, txabero bat. Astea Miluzen, etxeko txikienekin ari gara jolasean. Eta txikia hundiak, Aste erraldoi honetako erraldoioko finalistak. Irura, zutunik mesedez. Maialen eta Getari, txalo bero bat! Publikoa zoratu! Maialen Getari, publikoa txalokaztutik gutxitan jartzen da hemen, Hori zue lortu duzu, Ondo ez da, posik? Bai. Finaleko finala egiteko? Bai. Bueno, gogoratuko dugu, 50 eurorekin zatozte, kultur bono bat da, kultur produktuak eskuratzeko baliogarri izango dana. Baina gaur, bestelako sari bat daukagu.
Sari tentagarria oso. Badakizu zer den? Ba ez bada, gogoraraziko dugu. Gaur, jokoan, Portaventurarako bidaia familia osoarentzat! Eta, Dragon Canen gorata bera. Eta Furious Bacon, eta... Osondo. Tutuki Splashen, eta... Etxekuei esan plazer bat izan dela jakitea bebai, Miluze Gaztiena gurekin bat egin dutela, eta saria asteko 10 onenek. Hau zuek. Zuek. Txalo bat, etxeko ere, bai. Gaur beste aukera bat, zuen jakintza erakusteko. Maialen eta Getari. Urduri? Bai. Serio jarriko gara, finalera iritsi zaretelako. Marrazki bizidun sale, zarete? Bai. Bai, Gustokoenak? Doraemon? Bai, Maialen? Ez dakit. Bueno, baina marrazki bizidun sale. Bai. Bale. Katuak gustatzen zaizkizue? Esate baterako? Bai. Bai, Tigreak? Ere bai. Oso no? Gepardoak? Ere bai. Maialen Getari, adi entzun? Sorte on. Finalean gaur. Marrazki bizidunetako felidoak dira. Katuak, lehoiak, tigreak, gepardoak. Denbora. Rarra horrolaria, bai edo ez? Peppa Pig. Felidoa da? Ez. Doraemon? Fiona? Spirit? Bai. Hello Kitty? Bai. Yogi? Sylvester? Eli? Simba? Sky? Egiaztapen egin. Maialen Getari ondo begiratu. Bi akats daude. Katuak, lehoiak, tigreak, gepardoak behar ditugu. Azken aldaketari gaizki. Eske txakur bat da eta. Egiaztatu? Maialen Getari, zerditan egon gara egiaztatu, zuzen egon dalako asondo. Miau! Maialen eta Getari, ondo entzun, urrezko galdera egingo dizuet. Urrezko galderaren erantzun zuzena bikoitza behar dugu bidairako. Adizuek, egan egiten dute bik, ondo pentsatu zeintzuk diren, denpora. Egan egiten dute. Egan egin aldute. Maialen, Getari. 11koa zuzen jarri dugu, eta urrezko galderaren erantzunak eman dizkigu zuen. Konforme? Bai. Bueno. Zalantzak? Pizkat. Nor da Sky? Patrulla kaninek daukana helikoptero moduko bat. Egoak. Bai. Txakurkume bata egoekin? Bueno, egoak ateratzen zaizkio edo. Helikopteroa, egoak, egan egiteko elementuak badira. Orduan egan egin dezake. Erantzun zuzena da? Bai, bere helikopteroan egan horregatik da patrullako erreskateen arduradun. Maialen eta Getari, ezagutzen dituzue guztiak? Ez. Zain ez, Maialen? Yogi eta Eli. Eta Sylvester ere. Sylvester da katu bat, kiolinen atzetik ibiltzen dena. Yogi eta Bubu hartzak. Eta Eli be elefante bata. Pokoio marrazki bizidunetakoa. Eta egan egiten badute?
Bueno, Doraemon ezagutzen dugu. Bai. Getari, esan zu zure marrazki bizidun favorituetako bat dela Doraemon. Bai. Doraemonek egan egin dezake? Gorrokopteroarekin. Nola? Gorrokopteroarekin. Hori zer da ba? Buruan jartzeko Txano gauza bat bat. eta egan egiten duzu. Nondik ateratzen du? Bere Sakel sakel magiko. magikotik. Gorrokoptero? Ni pena idot bat. Eta egan joan, portaventurara, adibidez? Bai. Maialen, Getari, erantzun batera gaude. Aurrekun erantzun batera geratu zineten. Portaventurara! Zeuek, familia! Maialen, Getari, zuzena da Doraemon?